hasiera batean nire gurasoak zebiltzan merkatuan, Donostian. Eta ordutegia da goizeko 8:00-tik eguerdiko ordu biak arte inguru. Orduan, bazezkaten kliente batzuk esate zutena arratsaldetan itxita gotia izatea goizian lan aite bazu ez nezu etorri erostea eta hor pixka dilema sortu zen. Eta aitak proposatu zen orduan arrate hola eta hola. Arratsaldetan, goizetan, betirik itegoan gauza bat da interneta. Hor webian eta hoi proposatu zian eta aurrea. Bai. Web horria barrutikan bere tripeta egisteko paneloi erabiltzen hasi nintzanean izan zen oso zaila, benetan zaila. Eta horretik jarri genuen egun bat adostu genuen enpresa honekin erakusteko ze aukera dazkan, zer ez dakan, eta pixkanaka hartzen zoaz. Baina bai hasieran kostatu zitzaiela pila bat. Demora kentze du, eta nik uste nuna baino gehiago izan da. Baina nahi gerta izan zaitena da, jarriet urtebeten ilusioa, dena eman dezu eta behin web horria irik izanean, neon dena emateko horrez, eta iten lana eta goizian saiatzen naiz weban asuntuak, errezeta beti joko dut eta goizetan olako gauzak egiten saiatzen naiz eta txaletan itetena da kotxe hartu eta Donostik edo eskatzea den lekutikan banatu.